Kaixo danoi, beida, hemen eakutsiko dizuet gaur egin duen ibilbidea pixka bat, bale? Nondik nola izan da, bale? Esan bauxe, 29 kilometro izan diela guztia, eta 1322 metro desnivel positibo izan da, bale? Eta hemen pixka bat ikusteko zuek, bai, atakondoa edo polikiroldegitik abitu geha, gurutzatu deu industrialde hontatik behera, hemen pasatu geha, autobian azpitio, eta erreka kontra jungea, hemen egurrezko zubiat igaro arte. Vale? Egurrezko zubiat igarotzen dago, eta etxe berria juten geha, herri txiki bat oso polita. Vale? Etxe dotore dazke. Hemen digesten geha, hau lakturale da hemen. Lakturaletik bidea atatzen geha, eta bide hontan pasatzen geha, Santiago Itxasberri, egiarretan daun ermita honta. Vale? Santiago Itxasberriko ermita honta. Vale? Horta, atea partez, jazten geha hemen gora azten geha. Vale? Madotzaldeako iguera. Vale? Iguera fuerte xamarra da. Vale? Hemen bidea ata arte desenteko iguera da. Hemen ikusten duzu, bueno. Vale? Ikusten duzu, nola dihon. Eta gero hemen, bueno, egin dugu, bidez juten geha, eta madotz herri atatzen geha. Hor lehenengo anoa puntue dago. Vale? Anoa puntue edo abitoia mentue. Vale? Euskeraz anoa. Eta gero hemen dikia behize aldapa seitzen dugu. Gora. Hemen gora. Gora. Larrazpil gainea jau hartu. Vale? Larrazpileko gaine harrapatzen dugu. Vale? Bueno, iguera nahiko luzea da orduan, bueno, eamangarri da, baina, bueno, ja desnibela akumulatzen nahi da. Vale? Eta gero ja hortik aurrea jetxitzen gabera. Vale? Mendio, lehenengo goldarazea, eta gero latasa. Vale? Hemen ikusten zu. Bueno, hemen ikusten duzuen hau, da neon ibili naiz, anoa puntua, bigarren abitoa eventu, eta ibili naiz, bueno, hor bueltaka ikusten duzue. Boi, aurratatzea, zerbait jateko hartu, edo eatekoa, eta bueno, horri ibili naiz. Vale? Eta gero ondoren ja, hemen bigarren irterea da. Vale? Hemen, hau da latasa. Vale? Latasa hemen dau, hemen txegaude. Vale? Eta gero ja hemen ja gorazten gara. Vale? Eta hemen esan iguera daula bizat. Mendigora kostatu iten da. Luzea da gaina, hartolako gaineo harrapatzen dago hemen txe. Vale? Txinola da lepo honek izena, zuzarretako lepoa odeitzen da, tortigora pista badago. Vale? Pista bat, eta hortik ja ateatzen geha, boixi, ikusten duzuen. Ergako txontxorra ez du pasatzen, zati ergako txontxorra justu hemen txegatzen da, bueno, atzetik iten dugu buelta bat, eta Trinitateko ermitan edo pasatzen geha. Hortxe kontrolazioan, eta gero ja goitik bera. Vale? Esan da bezala, 29,12 kilometro, eta 1300 desnibela. Orduan, bueno, nahiko iguera fuerte xamarra. Vale? Tira, haber gustatzen zazuen, eta hortxe dago zuen, bale? Venga, gero arte. Bueno, egunon ba, beste egun batez, nire kanaleko jarraitzaile esaten guztiri. Gaur kontan, beste ibilalditu atikia bataz, ez dakiz temos egin txungo da, zeti, nahiko buila da. Gaur kontan egin behar dugu, sakanako ibilaldia. 26. ibilaldia. Ez, barkatu. Sakanako 34. ibilaldia, bale? 2025ko apiriak 26. Bale? Eta gare, Irurtzungo atakondoa edo polikiroldegin frontoian, bale? Gusten dezu, goizeko 6etan hasi gaiken, hemen dago. Kiroldegi edo eskolea, ez dakit zer den hau benetan, bale? Goizeko 6etan irtera hundie zan dieneko, irtera hundien bartzueneko gatera die. Baina guk, 8 irten bar dugu, ibilaldi motza ekia. Bale? Diela,
hemen ikusten ez partile, 25 kilometro eta erdi. Vale, desnibela 1000 metro, diela baitare, Ez da zer gauza, vale? Eta igo bar deu, hemen dige Irurtzundik itxasberria joan bar deu, Madotzerria, hor anoa puntua bat egongoa, hortik gora Larrazpilea, Latasa jetxi, eta gero Trinitate joko deu, hor gaineko eta hortik zuzenen jetxiko beha, vale? Iaz egin da nagoa baitare, eta iaz, gaur euraldi txarre matemado, iaz okarra guazan, vale? Eurie lehenengo momentutik, eta bueno, vale? Orduan, hemen inguratzen nahi dira, vale? Zuzen dituzue, lehenengo urterako inguratzen nahi dira, vale? Orduan, bueno, pizkanaka grabatzen jugonez, pilulatxok ematen jugonez, vale? Venga, ba. Bueno, ikusten dezue, nola idan animatzen asuntoa, bai? Lehenengo orduan etzean egia jendeik, eta guain askoz gehiago, ikusten dezue, vale? Eguraldia, bueno, antzeko, gaur egun guztien euri ematen du, orduan, bustitzea tokatzen. Bueno, vale, aurki ja irtera ingo deu, eta ja bideen grabatuko dizuz, aurruen guata da. Venga, ba. Bueno, eta hemen txegoaz da, Irurtzundik atagea, Inasako industrialdetik, bagoat. Etxarren alde hartuko dugu, vale? Hemen eskudia jungo errekan ondan, eta etxarren alde, vale? Venga, ba. Bueno, eta hemen Etxeberri herria etorri da. Ikusten duzue? Etxe politia garen hemen. Santa Maria kalea. Etorri gea, Irurtzundik errekan kontra etorri gea, aurre egin dugu erreka kontran, egurrezko zubitxu bat pasatu dugu, eta gero, zeharka horre menditxoan etorri gauna, mendin magalen etorri gaunen. Hortzi da, Irurtzun, hemen Etxeberri. Guain inberreina da, hemen dixe, zeharka eskubia hartuko dugu, lakturalea jetxiko gea, eta lakturaletik egiarretaldea hartuko dugu, itxasperri aldea. Grabatuko izuera horrego. Bueno, bamentxe guat, vale? Etxeberri atzen utzi dugu, hortxe dago, Etxeberri, etxe politiera da, vale? Irurtzundik abitu gea, eta inberreina da, hortxe, lakturalea pasatuko gea. Ez dakit ezagutzen duzuen lakturalea, bueno, ezagutuko zuen, jarraitzaile zeren guztik, esmea ezagutuko zuen dintzat. Baserritako bat hemen dauke. Vale? Hoi da, baserritako bat. Baserritako bat, lakturale da hau, Lakturale da, holako emeretzi. Vale? Orduan, inbarren izan moda. Hortik igaro, hortik aurre esagotik egiarretalde itxasperri aldea jungo da, hortik gora, Madotza igoko gea, Madotzea, eta Madotzen nengo dugu anoa puntu edo, habituallamentua. Vale? Eta, handik aurrea, gutxi bizu da izan. Eta jende gehiago nula antotan. Eta, ai. Bueno, hemen txegoaz, vale? Etxeberri hortxe utzi dugu, lakturale hor dago, eta goaingoaz, egiarretako itxasperri ingurua. Hor ezkerren gehatzen da. Horren ondoti pasatuko gea, egiarretan herrin ez gea sartuko, egin behar dena da, Madotzea igo. Madotzen eukiko deu anoa puntue edo habituallamentua. Eta gero handik, hangaiko puntue jo behar da, Larrazpil. Vale? Ondorenen Larrazpiletik Latasa jetxiko gea, beste anoa puntua bat, eta gero Latasatik horregora jo behar da. Hor goran dago, erga. Eta gero ja Irurtzuna jetxiko gea. Vale? Ematen doa, ateri unea daukeula goen da, aprobetxatzen. Vale, orduan biden, ega. Bueno, hemen txeseiten dugu, vale? Hor paren ikusten duzuen errexko guestakit sasi hartzen antzamagoan, etxarren da. Vale? Eta gu hemen goat, behaldiko lokatzak gare. Vale? Keiston lokazia da. Eta bainin bardena da, hortxe, itxasberri ondoa aterako gea, eta hortik egiarreta ondotio, ja gora hartuko du, vale? Aldapak hasiko zaizkidu, ja, Madotzen gora jotzeko, vale? Orduan, venga, pixkanaka grabatu bizat. Hala. Bueno,
Ba, hemen goat egual itxarrak ikusten duzu, Madozea iotzeko errepiden goat. Aizea eta bide dau, bide sakana. Gustuzu? Nana ebitan, nana goat hoxe. Giro kaskarra, egizan, Oen tramotxo baten errepidea atatzen, Vale? Eta esan, egia erretatik genen errepiden tatarte, nahiko aldapa fuertea daula, kosta bitea pixet. Bai, horre martxa gehiatu barra da, eta lasai hartu barra, hortxe bereziago bateatzen da errepidea, vale? Eta, hoxe, min aurre esiago eskubi hartuko dugu izan. Vale, eta ema dozea jungo, Venga. Bueno, eta hemen txegatozela biden, sakana uzten deu, eta ja hemen eskubia madoze hartzen deu, vale? Errogei de zazpi, vale? Derivación 7 o bezala, arda, zengo da jarreta. Vale, hemen diga, madozea, eta madozen ja anua puntu duko du, vale? Venga, ebitar zeitzen da. Bueno, eta hemen txea, madoze tio, egin deu amaiketako txoa, anoa puntu egin deu, herri polite, madozeko, oso polite, etxe polite gara, sarrotegi bada baina hemen, perkatzenea edo, deitzen dana, vale? Eta, hoxe, oso polite da, eta, hoxe, norbeda pontxo bat ez da inotetzet, hainbeste bi egiten nahi do, iaz hartu nola. Zer, iaz pasan ikin pena hemen ikusita. Zer, iaz ibilbideo beha inon, ez non grabatu. Baina, errakako igoeran, joda, harrik azkabiko eta dana intzin. Orduan, kiston penuria pasatu da nio. Zer, potxo bat eusiat. Hola, xe, vale. Bueno, guain orduz, madotza guzten dau. Eta, venga, larrazpil jo bardo bain, bale? Hor dau bidea hortik zeitzen batzui, barai barraino juten zete. Eta tarten, baitzatak hor dago ze erretxo daren atakatzen dienak. Bale, venga, alaba, aurrea, hortik gora, alaba desente dugu bain. Bueno, eta mentxe zeitzen du, bale? Madot hortze utzi dugu hango etxeaitan. Eta ikusten duzu, aldapa reixentea daule, bale? Baina, madotzetik pista hontan goat, eta deixenteko aldapa dago. Hala, arnaza berotuta. Hala, arnaza ondo berotzen da, bale? Orduan. Ba, bueno. Xo, bale? Bigen dozten, bilbiren, batek etxi indor, vale? Bueno, pajaratxo batek eman dio, eta esan da, hone arte. Vale, bueno, garrantzitsu da, ze jaten dezuen, zenbat ibilitazareten aurretik, zenbat esfuerzo itxezuen, vale? Bueno, horte izaituko dugu, vale? Venga, ba. Bueno, hemen txegoaz, larrazpileko gainea llegatzen, bale? Lokazapilloa du. Horretxek itxusitzen da, bestela? Eta zezu ez, eta belainoa da, bordun. Ikusteko, baino, ingurunea ze politia da, Venga, mentxe, besta rapetxoak. Eta hementxe, larrazpileko trikuarri. Beda zezu. Sarrera nola dauken. Vale? Hemen larrazpileko gaine, haizekin ez dakita entzungo zaila, baina pena boixe. Dana daula lainetuta, iazte hola xizan da ez ikusten. Orduan oso ondo markauta dau, pena lokatzate guraldi. Vale, venga, guk aurrea, hortxe larrazpil utzi dau, eta aurrea zeituko dau, venga, bazen. Behin osazu ez ingurune politia dan. Larrazpiletik goldara zalde jasten nahi gauen. Bide osazu guandiokin, men goroldioa esaten jozu, bat honen guandioa.
guandioekin, hemen zetasun. Egoan, oso polite. Pena behidazazue. Nola da. Bidea, lokaztuta. Baina udan eiteko oso leku eharra izangoa. Hemen itzalpen, pagadi hontan, kategori nibiliko zara. Traka beti bezala utzikoet, bagarrik guaingon, hasieran besta batekin ikon da ez ditut sartu erreferentzia asko hau da bide gurutzeek eta hola. Baina, bueno, galtzeko bideik ez da. Orduan, okarren hau ikustezu, hainbeste jende pasatu geha, busti eta lehen busti da balimazuen, lokaz puntu guen balimazuen, hainbeste pasa ondoren, pixa gehiago, galdiko lokazti, baina inguru neu, oso politea da. Oso politea da. Zora garri. Esan da bezala, traka utziko izuet, nahi zuena egiteko. Eta nire traka ez badondo, iratxo menditaldea o iratxo taldea edo horren ofiziala inez neon iseitzen da. Igual bi jarriko izkizuet, bale? Ez paseate fiatzen nerekin, bale? Venga, hemen dira oain tokatzen dena da, goldarazea gestea. Eta goldarazetik latasa jetxikoa. Eta besta noa puntua o habituaiamentua da, bale? Venga. Eta, bueno, ni hain nahi zibilbide motza iten, 25 kilometro, baina horik, goizeko seitan eta die, 55 hola duke. Eta bida, korrika dikoste. Oia besta ligada da. Oinez egin da, goizeko seitan eta ez dakit batxaldeko seietan ono izailatzen zaten. Aztak ere bat, nik iztago ez. Oiteko, ez gorputzik, ez dago da biliadik. Eta nire desnibela balin badia gaurkok 1.440, erabat ikemet, hauena 3.300. Aztakeria. Venga. Bueno, eta aurtene, hortio jun parte ez, zeri beste urteatzutan horti bueltatzen da, hemendik bera bialtzen gaito, bale? Iazze lokatza zala eta mendi moztu, mendi bializi duten. Bai, Lukiloke jartzen do gezki guatzala. Opa, berdein. Hei, opa, bai. Iazze baitzen hemen, ala? Ez? Venga. Bai, hostia. Gero arte. Hostia. Espaldikoa, onbozti mazke. Bueno, esaten nahi nitzana, beste urteatzutan hortidek bidea, handi bialtzen die. Baina iaz da urten, berdin indie, hoi oso txarra omar digesteko orko inguru. Ordo nitzen die, pista ontatik jetxiko ez dagoen goldarazea. Ikusi, Wikiloke pita baitentziak, ez dala bideo hona esan ez, karo. Zati, trak originala zeok hortik ezkarrea. Oen bera hasi iztekin hortan ezkarrea ina, baina oso gezki omardik ingurune. Orduan bueno, bide ontatxe. Iztuazu, ja ematek atertu hola. Euski atanahien ozeilek, Montxe. Bakarrik, bale, bi abitu bestek. Bueno, pajara temantzioge eta ezinen gehatuege negin zitorrean nahi. Eta, bueno, sufratzen ibiltzea baino lehen hau. Zeti hor goien ematen balin behik gorputzaldi txarrak ino jartzen baiz, bila jute gore zailago, orduan ozten gatuek eta emaztei deitu ziok bila juteko. Bale, gu baina mendik goldarazea, goldarazik latasa, ana noa puntue, eta gero berriz, hoxe jo behar dio. Erga, orduan, a ber, zen muziko gen. Hala, bazen ba. Eta hoi goldarazek. Hoxe de goldaraz. Ja, hemen dio, horra hilako ez. Moske gero igo behar diau, horko bizkar hortatio, eta ergan gero atzeti pasau behar diau. Bale, orduan oendi pixkat, gehatzen zaiuk, pixkateago. Goldarazea jun, eta goldarazetik latasa horra bere jetxiko ez. Eta noa puntu
haitu elementua, hortxe, eukudia, bale? Hemen Goldara zentzeo, jo, nik ezautu nian, behin izan gintzen. Nola jo jatetxe hoik menu eta ez tekela eskatzen, nola, menu degustazion tipo izate gatatzen jutetuk daukiena. Eta oan nik ezautu eden hobena. Mentxe Goldara zen, txita zeu bain. Etxeberri o... Zigan nola... Bukar espainok Etxeberri deitzen. Buf... Ikeragarri, ikeragarri. Oso ona, pena itxiziela. Zati hoi beti, betete otean, beti. Denboratako hartuta ukitzen zian. Paren pasatzeko nintxe ekutxik izuet, bale? Nega. Bueno, da mentxe Goldaraz. Ikusten duzu, ze herri politia, ze etxe, Zora garri. Eta bida, gero jo bardi hau, hortixe, hoxe, menditxe hoi, eta go lepo hartatik atzetiok ergako gaine joko dio. Vale? Así que buen dio, bazeu gaute xentekoa. Vale? Eta hoxe de Goldara zerri, oso politia, oso txikiedek. Zigazema jende bizikoan hemen. Baina oso politia, esan dakoa, bale? Hor, io bardi hau zeharka lepo hortaino, eta lepo hortatik, jontxorroren atzetik, punta ailago ez da. Ergako trinitateko hormitia, vale? Eta jatetxea ban otakoat. Otakoat oan, jatetxea. Hor kotxe daren noi ustea zala. Hemen pareko. Zati, etzia jatetxea zan, ostatu ere bala usteak. Edo, bai, ostatu ere bauan usteak. Hoxe, maiek eta zeuzkeken noi. Hale, uste zuen, Etxeberri hauxedek. Hauxe ban. Pena. Igual, ostatu bezala jarraitu iten diguan dik. Ez nio segura. Hale. Joanea. Bueno, guain, erritxik ontan politi ontan, oiti behera joetan. Hale. Venga. Bueno, eta mentxe Goldaratzen, bidea errapide utzi eta behiz, bide xurretan, guazteko, bale? Orduan, gero inbardeunaek hor beran latasaziok, bale? Latasan anoa puntue, zerro egango jau, eta inbardeunadek, hortxe, horren, sorbatza edo filo esaten dan hortan hilo gardi hau, bale? Eta horko lepo hortaino, erdin ikusten da lepo hortaino. Eta lepo hortan, tontorroren atzetio, piztaten gora joko bezteke. Ergako gaina. Bai? Argazki eta atzeko zeko ben politia. Bueno, eta hemen latasako anoa puntue, bale? Ikusten dezu, Imozko udala jartzen da hor, bale? Kanpon ez grabar, zati kriston ebiga ditu, bale? Guain, orduan, erga igotzen, venga. Bueno, latasatik eta gaiztek, eta guain euko diau, penditzik haundinetakoak. Latasatik, horreixe, gora igotzekoa. Hoixe izango de, gaur eukuko diaun aldapai haundinetakoak. Hosti gora. Orduan, bueno, lasai hartu rimotxoat, gu handik etorri eztek. Horgoitik. Eta oin inbar diau, mendik zeharka, oillo, eta beste lepo harta atea, zian nola ditzen lepoa, eta go lepo hartatik ergan atzetio, trinitate gormitea batea. Orduan, lasai. Igual die, lakatxa zeok, lokatza, bi, Santziek, gurutzono batekin da txokolate dago ez bueno, honea hilatze gore. Aldapa bera oso txarra zeok, larrazpildik, latasa jetxi arte, jetxi baino bide ustea patina oinatela. Baina, bueno, hauxedek, mendia. Venga, tipi tapa. Bueno, eta hemen txegatoz, bale, latasatik gora. Bale, ikusi zezuen nun, irurtzungo tunela die, bale? Hor ja, bi aizpeak edo hortxe dare, bale? Mentxe gatoz, gu hemen dixein behar dau zeharrik zehar hor gora, bale? Eta hor lepoa batatzen genen, erga ez da ikusten puntea, horren atzeti pista baten jungo da, bale?
Ikusten ze politia den, basoa, kolorea eta. Bi astetan oso kolore politia hartu. Baietz. Hormate uzkietan egin daula anatzen. Ueda txurregi. Vale, venga, hementxe, tipi tapa gora. Ikusten oso ondo markauta da. Txapo, antolatzaileetan kilometrok eta kilometrok. Ondo markauta da. Vale. Hoxe, bueno, entxe mateo pixia eta tertuela. Vale. Hala ba, venga, guazen. Gaur, guztine da, ikera, ez da, zapatia eusketen, no. Uretan plasta noen. Hala, venga, guazen. Bueno, eta mentxe geztetozeko, bale? Mentxe zeok hartolako gaine. Bale, kisto aldapea zegorra. Nere gomendio badek, latasa justu aia balimazate, edo kalambrekin, edo sonek autago, ez zeitzeko aurra, zatio, mendigora desienteko azeok. Baina guain diga mendig aurra, saitu imar dio. Mentzeok zuzarretako lepoa edo esaten dana, eta gozeok atzeneko aldapea, hor, ergan atzetik, bale? Hartolako tontorra hortxe, edo hau bonatzik ezin da, hau xikoa izangoak. Izangoak igual hor. Eta gero faltazio dira pistatxoaten atzetio erga igotza. Baina, esa dizuet, latasa justu jau dana, nire gomendioak ez seitza. Zati desienteko aldapa zeok hemen. Baina deskantxu jetzeok, eta bebetik goraino. Hala, mentxe zeo gantxe hola zuzarretak ontan, lepoko ontan, baina eiz, aldapa serio zeok. Así que, bueno, venga. Opikima bera, zuzarretako lepoa, eta azkeneko aldapea gora. Bueno, ba, hoxe de gartolako gaine, bale? Ben, alambrezi hau pasau, eta hemen txen gaineko hoxe. Lehenago esan dizu beragoko bat zala, baina ez hauxe de pa, Hoxe de gartolako gaine, bat ziren da... Ez ma jartziken. Jarriko izuet gero, wikilogeno jarriko diet. Vale? Eta bueno, oain, lepo horta txiko aiztek, eta ja, gora gaia atzeneko aldape ingo dio gora. Zantzik nahiko txokolatea daula, hor atzeneko parte hoi. Zati, pista atorratzeko herrin bat iti datorren pista madegorti gora. Eta txokolate xamarrote daun. Lehen gotio nahiko espaizeu gau. Eta, eman naizuk. Eta, bueno, venga, hortxe, lepo hatxiko izteak eta zaitu gira batzen egon lapagin. Bueno, eta hemen azkeneko trama, bale? Kotxe egin da ez tegen nundi etortzen dien horatzetik nun baitetik. Eta bain, bueno, pista hau. Eta trenitatea zigo, erga, bale? Hoxe. Ze faltako txugatzea, kilometro bat, bi. Holako xeak ja gaine, atzeneko aliatzeko. Bale, oso txarra zue bidea. Txarriztaleku, dana, udan eintzazue bideo, bale? Venga, ja urrunak oran grabatu gehiaz. Baina buztritzen ainok eta kamara egitzeko. Bueno, eta hemen ergako trinitateko ermitian gara, bale? Hortik etorri geha, hortik gorain deu, hemen kontrola pasatu deu. Eta oan ja, hemen di behera hongo, bale? Pena, Zati hemen di behaldiko bizta gare. Kriston bizta gare hemen. Baina, bueno, ikusten dezu, Gaur ez da lezer ikusten, gaur ez da eune. Bale? Baina, bueno. Mira, hoi irurtzungo poligonok eta hortxe dane. Gu horrea bera imar, bale? Zun hemengo, trinitateko ermita kontatio. Oiti bera, tipitapa, bale? Haber nola gesten gehan, zati, lokazti ez egon gorako, hemen bera gare antzeko egon gata. Bale, venga ba. Eta oan ja bagarri jatzea, bera jetxi, eta listo. Venga. Eta bai, badirudi, nire kamaratxonek bizik segitzen dula. Bale? Tarte handi bat mobilekin egin dut grabatuz. Baina, bueno. Mira, borraxe, mira, gontxe, uiztu altura honetan ja, lainoa galdu da. Vale, eta irurtzun garbi ikustea.
Jatzen dana da, leku garbi bat bilatzea jaisteko. No, karo, gaur hori oso zaila irutzen bat. Asko eskatzea irutzen bat. Orduan ba, aldan egingo dugu eta benakasik pistaz kanpo jutea dela irutzen bat. Kapetx! Kartxo esan ote dean. Txarra da. Gaur eroiko pilu egozien hemen. Jende asko eriku zen gaur. Ipurdia txokolate asko ikusten zen gaur. Eta bueno, sentitzen dut, gaur irudi politiago igez eskintzeatu. Baina, bueno, egualdie dauna da. Eta ez da aukeratzeik eta, bueno, makitxo. Eta gero hasieralden behin lasterketa aurrea dijo lago, bueno, ibilbiden aurra zuatzala. Ba, bueno, jende banatu ikia. Hasieran ez zetasko grabatu zetio. Hasieran danak bate-batea juten di. Eta, bueno, aldapa gazi arte, aldapa jartzen do neurri. Nola da txerrendularitzako komentarista hori nola da aldapa da galbaea esaten dona. Ba, alaxe da. Aldapa panatzetu jendea. Bat gehatu, bestea arropa kentzen gehatzen da, beste ureraten aldunak aldunetxo. Eta bueno, aurretik jona nahi behi hautzei da bagarrak izketan. Oye, ja, goiti beragat. Vale. Eta, hoxe. Hau inbar batzuek kontu zibile, vale? Zati, zer lau, txokolatein da. Udan etxen batzuek, arazi biztezu euko. Baina gaur da hobei da. Txokolatea. Eta hau bere txartxarren iritzen zat, hobeto daula. Besta aldetik jetxigien baino. Larrazpileko etxi ere azeon oso txarra. Vale. Bueno, mentxe etxikoa. Hala. Hostia. Bueno, eta hemen ja behera iatzen, irurtzuna. Vale? Mendik etozek, behi dauzazue. Hane Madalenaitz, Samiel Goigo erea, Larrazpil orgorantzok. Atzen utzi diau Ergako Trinitatea. Hor Txurregi eta Gaztelu. Vale? Hemen ja, atzeneko bukaera hogest. Venga. Bueno, eta gaurko sakanako ibilaldi hau, ia bukatzen. Hau grabatzi zuet, zari oantxe ikusiken egia zea. Txurregiko tontorra. Vale? Oantxe harten, laino peniondek eta hortxe gaine ikusi zazue. Vale? Ibilbide luzeko, irurtzun diatatzeituk, hortxeia, hortio, hor ikustetu zoia poligonok eta. Horti atatzeituk eta zuzenen okerrezpaneok Gazteluti ez ditu pasatzen. Zuzenen Txurregi jotzen dira. Eta gero beriaina. Baina beriaina ez ditu juten tontor gainetio. Zeie bestaldea pasau, handik goini edo oiloko bailaratik pistaz jutetuk. Beriaina. Kustazu beriaina guan diore laino pendaula. Men emateke euski epixaria atatzea dijo nontan, angoran behiz dana guendi laino pentsiok. Vale. Eta hemen txebeiz, idurtzungo. Hortxe ja pentsatzea autokarabanan gunea o ateako besteko. Vale. Bueltatxoa, gaurkoa eta 5 kilometro laituk. 1000 desnibela, bueno, ja badaik zerbait, Antxe ikusi zazue paren, Etxeberri. Vale? Etxeberri dugu, goizen handi pasau, eta handi aurre indiau, auzo aldea. Vale? Egiarret aldea. Vale? Pentsa hor nun zeit nian, handi gaurre ahun, goieio, Madot, Larrazpil, bera jetxi, hemen gaineko Trinitateko tontorra igo. Eta guen ja hortxe bize bukatu ide.
Bueno, eta hemen ikustezue, recuperación del camino rural del Plazaola. Plazaola naturbidearen berreskuratzea. Pirinioetako hegoaldeko isurialdea. Iruztun Sarasa bide zatia. Vale, horti aurra txerrendu nahinek ez hemen. Plazaolako lehen nago trenan ibilbidea zeok. Hemen di aurrea jun, lekun berri azteta junek. Diaiz pagortxe zeok. Vale? Vale. Venga, hemen autokarabana pilo bat. Segurazki gaurko karrerago izango txuk. Hortik aurrearek txerrendu bidea. Lekun berria ustea dihola. Eta hemen autokarabana gunea zeo. Hala, ez dut espazio ere, hemen Iruztunen gainkalden garek. Hortxe zeo autokarabana gunea. Hala, ez dut baila batekin da, beti, fitxa mateosi barra daun, no? Hortxe zeo, ez dut ez zuena. Hala. Eta hemen txeia Iruztungo pixan ekotan, zanka pixan ekotan ezker. Baina gor, iaz baino beto bukau diatalare. Sentsazioz da, iaz juxuxa marbukauz nian iztarrak inola, baina gor, neka hoitxea izun, aldapa gora eta beharritek, baina. Baina, bueno, zepitapa, onbo. Hala, ega, herria sartzen. Bueno, eta gaurko hauxerepa, ikustezu, emeste denbora pasa ondoren oain dio, aliatzen, gailtzek, atarkikin, guzti atarkikin indiau, aurten pontxoa egarri diat. Zedia zalako miserik eta pasaunizian, gaur ezela ugitu azua, baina okarragoa. Euria izekin, zeharka ikentzian, atarkik itzea balio zertako, eta kriston kaskabi dointzioan, hartolago igoera hortan. Eta, bueno, zanean, gau gehiago etxo bitxik. Eta hola, ze pontxoa deozinean, normalaek, Decathlon egotako. Baina egarki, jode, kategorikoa, lehena bezautzen banean. Bida, eta hau dana bakizu zerteken. Iratxo elkarte antolatzei gaurko ibilaldi, eta haudek botxak oitzen izkio. Bola antzeko, petanka antzeko zerbaiek. Eta gaurko ibilaldia, Saganako ibilaldia antolatzailea dedek Iratxo elkartea, eta Iratxo elkartea haudek. Hene guztan duzuen hau? Hau xerek Iratxo elkartea. Kriston lan aiken die, hau dan antolatzen eta... Guzizazua, hau xerek Iratxo elkartea. Dotorea, Iratxo, hortxe duzu kartela jarreta. Bueno, ja sartu ingoiztek barru, bukara. Bueno, eta gaurkoz kitxo, bale? Mentxegare, Iruztungo udaletxen, Iruztun da Arakil, bai ara. Udaletxe berdine, eraikin berdinen dau Iruztungo udala eta Arakil udala. Eta, bueno, atakondoa o polideportibo no bukatu deu, eta ematen dizu, poltsatxo bate patrozinadorekin, Naturalesnekin, alea oloa ustete dala, jo diario den notiziaz o egunkari bat, eta bueno, eta kamisetatxo bat, polipolitxo. Eta bueno, hemen dixe, hemen txutzen zailo, bale? Eta bueno, amaire emateko, beti izatizutena, bale? Eskartuko nizueke, hoxe, me gusta jo emango baziozue, eta arpidetzea, bale? Beti izaten dena, nik ez detetzea irazten, garbitzen nahi detoiz, bale? Hemen tantamatzen. Bale, nik ez detetzea irazten honekin, ez dauket diruz jarri. Bale, baina bai euskerazkoa dela eta ilusio berezi ikit horrek, euskera saren alik eta gehiina zabaltzea. Bale, orduan, me gusta eta arpidetu, eta elkar banatu ezaunen arten. Bakit kalidade honeko guztiela, baina. Eta hemen txutzen dugu gaurkoz, hortxe izan gehan erga mendie biztan dala. Han ermitja. Venga, urrengo bate arte. Aio.